gutako gehienok jakingo genuke gure sorlekua mapa batean kokatzen. Eta seguru asko jakingo genuke ere Euskal Herria munduko bola batean atzamarra jarri eta nun dagoen seinalatzen. Baina bakoitza leku desberdin batean jaio gea eta seguru aski kalean jaio diren baten referentziak izango dira kalea edo errepidea edo plaza edo eliza. Eta herri txiki baten jaiotako batentzat izan zitezkeen baratza, soroa edo mendiko basoa. Hala ere, hemendik kanpora atera garenean ikusi dugu mundua dela oso handia, zabala eta batez ere anitza. Arratsaldeon. Bertsozale elkarteak antolatutako bigarren bidaiari ekitera goaz. Beraz, beste ezer baino lehen, jaso gure eskerrik zintzoena hau dena posible egin duzuen guztiok. Bidaiak era askotakoak izan daitezke. Metafora gisa ere askotan erabili izan da. Eta ziur naiz, bidaia entzunda gutako bakoitzari oroitzapen, bizipen eta amets ezberdinak sortzen zaizkiola. Guk gaur gurea proposatu nahi dizuegu. Horretarako bi bertsolari gonbidatu ditugu. Uxue Alberdi Estibaritz eta Beñat Gaztelumendi Arandia. Eta baita Josu Iztueta Azkue bidaiari tolosarra ere. Josuk 40 urte daramatza munduan zehar bidaiatuz, bai afizioz eta bai ofizioz. Berarentzat bizimodu bat da bidaiatzea. Nairobitar autobusarekin hasi zuen bidea eta geroztik hainbat bidaiatan eta proiektutan ibili da. Askotan munduan barrena, beste askotan Euskal Herrian bertan. Guztion artean mimo handiz saiatu gara emanaldi berezi hau prestatzen. Bidaiatzeak bide berriak ezagutu eta haietan zehar ibiltzea dakar sarri. Guk ere gaurko honetan bide berriak probatzeko asmoa daukagu, baina gure oinarriak zein diren ahaztu gabe. Improvisazioa eta bapatekotasuna. Uxue, Beñat, Josu eskuartean mundua zeukala etorri zaigu. Hementxe daukazue mundua zuen aurrean. Handia, zabala eta anitza. Kanpoko haizeak erakarrita mugitu gara beti gu. Mundu aldiak bihurtu gaitu beste zerbaiten testigu. Etxe batzuek gela bat dute bestek bi eta hiru. Haien barruan sartu gara eta mapak aldatu zaizkigu. Gaur gozamena bilatu arren 11 mapa alaitan. Ez dago zertan jardun beharrik bestek jarritako maitan. Nik bidaiatu baiteta 11 lekutan eta garaitan. Mundu bat dago kanpo kaldean, ta mundu bat gure baitan. Kolpe batean aldatu dira, beldurra ta desioa. Ilak lurpean airea garbi, ta zentralizazioa. Batzuek lana galdu dugu naiz, ez galdu ofizioa. Gure eskutan dago munduen birkonfigurazioa.
Bakarra degu mundua baina mundu hortan zenbat mundu. Azken aldian etxetan zenbat ordu minutu segundu. Gure kaleak bertso plazak ta mundua galdu ditugu. Mundua hartu nahi genuen lehen, gaur berak hartu gaitugu. Aspaldi pasa gabe nengoen, Zarautzeko peajean. Aspaldi jantzi gabe nengoen, bertsolarian trajea. Itxialdia hain izan baita sakona ta salbajea. Zabaldezagun leio bat eta has dadila viajea. Neretzat ere etorrera zen gaur bidaia mundiala. Autobus baten nire aurrean kotxe pila zebiltzala. Pentsatzen nuen Donosti edo Andoa indik pasa ala. Lehen zeinen estu sentitzen nuen, ta orain zeinen zabala. Nork esango zun saio bat bihur zitekela abentura. Etxetik irten eta sentitu irten garela mundura. Gero leio bat zabaldu eta hegoaizea sartu da. Itxi begiak garamatzala berak nahi duen lekura. Gauza ederrak gertatzen dira beraz biankak loitzean. Gure pausoa inguruaren konpasetara doitzean. Ni mugitzen naiz gaur egin ezin denarekin oroitzean. Mundu berri bat deskubritzen da bertso plaza bakoitzean. Josu eta bion artean saioa prestatzen hasi ginenean edo, irteten ari zitzaizkigun gaiak, egoerak eta ideiak eta ikusi eta nolabait gure bidaia partikular hau hiru zatitan edo banatzea pentsatu genuen. Zati bakoitzak bazeukalako hildo propio bat, zerbait elkarrekin lotzen zuena. Eta hori, argi eta garbi geratu dadin, zati bakoitzari bere izenburu propioa eman diogu. Az dezagun, lehen zatia. Txapela buruan eta ibili munduan. Euskaldunok, urtea damazkigu jaiotako lekuan bizitzen batzuk eta munduan barrena besteak. Hoietako batzuk izan dira itsasotik urrutira arrantzara joan direnak. Garai batean bale izera eta makailau arrantzara, eta guk makailau arrantzaleen adibide bat ekarrena izan dugu. Iaz izan genuen Ternuan egoteko aukera, eta bertan entzun genituen histori gogorrak eta bizimodu arriskutsuen lekukoak. Nik arrantzaleak imaginatzen ditut, irudikatzen ditut, itsasoan, ontzian, lagun kuadrilla handi bat, denbora luzez arrantzan, ur zipristinak, euria, izotza, eta baldintza gogorretan. Eta zertarako gure etxetara soldata txiki bat ekartzeko
eta garai batean makaiaua ekartzeko. Zuetako asko izango zarete, seguru asko, garai bateko vigilietan, ostiraletan, haragia jan ezintzanean, bakailoa jaten zenutenak. Beñat eta Uxue, Aitona bilobak zarete. Beñat Aitona eta Uxue biloba. Zue biontzat ternua hitzak esanai ezberdina du, naiz eta Aitona bilobak izan. Beñat Aitona arrantzaleari gaztetan bakaiao arrantzan igarotako hilabete luzeak datozkio burura ternua entzunda. Uxue, zuretzat orain arte arropa marka bat izan da ternua. Barku batean urtez urte naiz munduz mundu ibilia. Orain biloba zure ondora makurtuta nabil ia. Aldatu zaigu mundua eta aldatu da familia. Gaur urrun dago ternua eta urrunago vigilia. Ternua esan ta urrunera zure begiak zuzendu. Bi mundu gara etxe berean naizta bizitzen garen gu. Nik amarekin eztabaida bat sarri askotan mantendu. Beti ternua eskatzen diot ta Decathlon erosten du. Aize horiek kendu ezkero bilobarentzat mesede. Zure moduan izan nintzen antzina gazte eta berde. Garaiaietan portu osoa zaigeneukan ala fede. Gaur egun zailda jakiten hori nondik etortzen den ere. Itxura danez egiten zendun bakailauaren arrantza. Ta hortarako bafore baten joaten zinen arantza. Baina nik marka dotorea nahi izan nahi aberats antza. Zuk aurrez aurre ikusi altzen dun balearen isatxa. 11 gauza ikusi ditut familiaren defentsan. Dena gordeak daramatzat nik buru barruko despentsan. Orain alako txorakeririk biloba etzaidazu esan. Bizi oso bat eman nuen nik zuk hori jantzi zenezan. Beraz mikaztu egingo zaigu orain gu bion tratua. Gaitzan kontuak neri beldur bat zidana kontzentratua. Baina Aitona zu salbu zaude gertatua.
zu bakailoa bezala zaude gatzetan kontserbatua. Horrelakoak entzuterikan zaila zegoen sinisten, beraz biloba bakailauantza dedala dezu iristen. Oraindik gazte zabiltza eta naizta errex zeran pizten, kostako zaizu zartzarora ni bezain ondo iristen. Azita zaude itxasoetan eta zaildua larrean, biloba bigun eta maskal bat daukazu zure aurrean, baina etxean gukika-mika nola segi beharrean, eman dezagun paseotxo bat itxasoaren aurrean. Gure aitazana hartzaia izan zen. Berastegin jaio eta gaur kontuak atera ditut 15 bat urtekin Mutriko Eskorretan, Berastegitik Amasati barrena, Bilagunatik, Astiasutik aia joaten zela. Euskal Herrian hartzain figura badugu bertakoa, ia beti hartzaia larre berdetan, belarra janez, ardia jetziz eta gero gazta eginez. Gaztak dauka gurean ospea, Idiazabalek batez ere. Baina hemengo jende asko kanpora joan zen hartzai. Hemen etxean txapela utzizun, eta batez ere Ipar Ameriketa joan ziren da han bisera jantzi zuten. Eta han, ez zituzten hartalde txikiak, han 2000 arditik gorako hartaldea zituzten. Eta han, egoten ziren, egia da, ez zirela 2000 ardi horiek jesten, gazta egiteko. Artilea eta haragia aprobetxatzen zen. Hala ere, izan ziren batez ere naparraldetik joana gehienak eta baita ere Bizkaialdetik eta iparraldetik. Hoietako asko han daude, beste batzuk bueltatu zian. Beñat, bakardadea batzuetan norberak aukeratzen du, baina beste askotan ez, Josuk aipatu dituen hartzaioien gisa. Batzuetan, jende zinguratuta egon arren, bakarrik sentitzen gara. Beste batzuetan, inguruan inor izan gabe ere, besteen babesa sentitzen dugu. Gipuzkoako final bat, elkarrizketa eta omen, bertsolarientzat hori, momentu gorena omen, baina barruko eduki, edota kanpoko formen, artean zenbat gatazka, zalantza eta eromen, zalantza eta eromen. Kalean jendeak sarri, edo zer gauza zioen, talako euforia bat, sentitzen nuen ondoren, ustez alaxenen bilen ni sekulako ondoen, baina enintzen ohartzen, zeinen bakarrik nengoen,
baina enintzen ohartzen, zeinen bakarrik nengoen. Ez garelako bakarrik, gure izen ta abizen, gure titular pompoxo, gure kurrikulum gizen, naizta pentsatu barruan erez gera lakabitzen, goazen lekuan beti, ondo gerala aritzen, ondo gerala aritzen, inguratzen ninduena, ere ez nuen sentitzen, emozioak nituen odeietan esekitzen, hizketan eta kantuan, antsiaz nuen segitzen, barruan isiltasuna baino ez zitzaidan gelditzen, barruan isiltasuna baino ez zitzaidan gelditzen. Mundua izan daiteke, arrotza bezain zabala, begiratu diezaguten, zenbat txiste zenbat bala, ohartzen nintzen argia joaten ari zitzaidala, enintzela hain bikaina hainonain originala, hainonain originala, pasatu zen txapelketa, ta pasatu zen finala, koronabirusa heldu zen, denbora tarte makala, eta konturatu nintzen, ni ateak itxiala, barrutik norbait leioak zabaltzen ari zaidala, barrutik norbait leioak zabaltzen ari zaidala. Aipatu ditugu arrantzaleak, aipatu ditugu artzainak, badaude beste asko Hego Ameriketa joan zirenak ere, hor daude ez ditugu gaur aipatuko. Badago beste emigrazio bat agian gutxi xamar ezagutu dena, eta da Australiara joan zirenena. Haiek ere hemen txapela etxean utzi, munduan bestalderaino joan, beste kultura bat, beste hizkuntza bat ezagutu, eta han aritu ziren beraien lan berrian. Segurazko ez zuen inoiz azukre kainaberaik ikusi, bai hemen basoan lanean aitutakoa ziren batzuk, bainoan ikusi zuten azukre kainabera moztuz eta ura fabriketara emanez ateratzen zutela azukrea. Orduak eta orduak intzituzten tonaka azukre kaina mozten beraien bizimodua aurrera ateratzeko. Bikotea zarete, Uxue eta Beñat.
Zuk Uxue, nere bihotzeko azukre koxkorra deitu izan diozu Beñati. Hemen da nere bihotzeko azukre koxkorra ateratzen zitzaizun biok elkartzen zinetenean. Josuri entzuten ari zinela, bururatu zaizu oso euskaldun ona dela azukre koxkorrarena maitasunari lotzea. Alegia, beste hizkuntzetan ez dela esamolde hori edo forma hori erabiltzen. Eta gainera, Josuri entzun da, dagoeneko ez zaizu hain polita iruditzen ere azukre koxkorrarena. Agian ez da hain egokia ere. Oraintxe iritsi da Beñat, etxera, eta ez dakizu Beñat nola agurtu. Gure testu inguru ta gure harreman dena aldatuz joan zait buruko eskeman. Ezin azukre esan, ezin musu eman, ta hemen gelditu naiz etxeko sarreran, ta hemen gelditu naiz etxeko sarreran. Zu etxeko sarreran, mirila ta ate, aro berri hau nonbait, bihurtu dakate. Nola deiturik hemen ez badago bate, nere izena ere esan zenezake, nere izena ere esan zenezake. Azukreana igual da pixkat hortera, izena sosoa da nire arabera, baina zu luzea eta fin-fina baitzera, igual deituko dizut nere kainabera, igual deituko dizut nere kainabera. Ez dakit nola heldu gaitezken horraino, kainaberak sortu dit horren beste laino. 1,60 bat daukat nio, koxkorra gehiago naiz, azukrea baino, koxkorra gehiago naiz, azukrea baino. Batzuetan jauzika, batetik bestera, tipo maitakorrata, gozoa baitzera, ta besarkatzen nauzu heltzean etxera, nere koala edo kanguroa zera, nere koala edo kanguroa zera. Koala ta kanguro joan dira probak, akabo gure gazte garaiko ganorak. Itz bitxiak bihurtu algaitu denborak, nike nuke izan nahi diminutibo bat, nike nuke izan nahi diminutibo bat. Nere azukre koxkor zegoen lehen modan, ta nere kainabera jarri nun aproban. Gero nere kanguro nire azken obran
agian nere hori egongo da sobran, agian nere hori egongo da sobran. Arren irten gaitezen posesiotatik, zer ikasi badegu behintzat horretatik. Gure harremana ondo dabilen ez dakit, lurrera jeitz dezagun metaforetatik, lurrera jeitz dezagun metaforetatik. Baina jeiste horretan daude nahiko pausu, deituaz desberdinak baikera nitazu. Nerea igual hortera degu baina kasu, zuk beti konpainera deitu oi didazu. Zuk beti konpainera deitu oi didazu. Itzari bere argi printza baitzerion, konpainera deituta aizen bat zorion. Kideari konpainera zer deituko nion, nere amak aitari ala deitzen zion, nere amak aitari ala deitzen zion. Itzen kontu honekin agian da aski, auzi importantea dugu egiazki. Konpainera diozu ta zentuaz busti, ta imaginatzen zaitut matxeteta guzti, ta imaginatzen zaitut matxeteta guzti. Matxetea hartuta, mendian jotazu, beraz hitzek egiten dute enbarazu. Ez gaitezen hitz izan bakarrik nitazu, besarkatu zaitzadan uzten aldidazu, besarkatu zaitzadan uzten aldidazu. Erabaki behar da orain zirte edo zart, garai hauetan zaila autua erabat, baina maitasunaren beharra badaukat, bai zatozko alatxo aibarkatu beñat, bai zatozko alatxo aibarkatu beñat. Uxuen nahi aldezu kolpez gogaitzea, ez da onako ala deitzen jarraitzea. Izenei metafora txiki bat gehitzea, gaur iraultzailea da izenez deitzea. Gaur iraultzailea da izenez deitzea. Aipatu ditugu orain artean gehien bat gizonak joan zirenak arrantzara, artzantzara, Australiara, baina haien atzetik edo haiek eskatuta edo haiek gonbidatuta emakumezkoak ere joan ziren bertara. Haietako asko ez baldintza fisiko gogorretara o lan fisiko gogorretara, baizik eta ura bezain gogorrazian arropa garbitzeak, baita ere otordua prestatzera eta askotan familia aurrea ateatzera. Garai hartan, etzeon hangoak hemengoari edo hemengoak hangoari bere berri emateko beste modurik eskutitzak espazian, eskuz idatzitako kartak, edo tarteka oso noizean behin
telefono deiren bat. Eta baziren ere, hemengo baserrietatik herri txikitara neskame joan ziren emakumezkoak, edo herri txikitatik Parisera bezalako hiri handietara joan ziren emakumeak. Uxue, nonbait irakurria dut esaten dugunak baino indar handiagoa duela esaten ez dugun horrek. Garrantzitsuagoa dela esaten ez dena, esaten dena baino. 3 egoera emango dizkizut. 3 egoera hoietan emakumezko bat eta gizonezko bat azalduko dira elkarrengandik despeditzen. Zutik kantatu beharko duzu egoera horretan, despedida horretan, emakumezkoak esan zuena. Eserita berriz, kantatu behar duzu emakumezkoak egoera horretan bene-benetan pentsatu zuena, baina esatera ausartu etzena. Hauxe da, lehendabiziko despedida egoera. Baserriko atarian ageri dira emakumezkoa eta gizonezkoa. Emakumezkoa ama da, eta gizonezkoa haren semea. Semea Estatu Batuetara doa hartzain. Adio Fermin jada ezingo, diat badeitu Fermintxo, morral horretan daukako gia, eta beste bi kapritxo. Zaindu zakondo gure ohitura, gure balore eta mintzo. Egintzak beti lana gogotik, eta ibila dizintzo. Muxu batekin, malko batekin, itxi dut haren morrala. Jada azida ta iruditzen zait ia atzo jaio zala. Badakit joan inbehar dula, mundua dela zapala, eta alere iruditzen zait betirako joan dala, betirako joan dala. Bigarren despedida. Emakumezkoa etxeko atean dago 3 seme-alabarekin. Gizonezkoa atearen bestaldean. Emakumezkoa emaztea da eta gizonezkoa senarra. Senarra Australiara doa kainaberak moztera. Emaztea herrian geratzen da 2 seme-alabarekin. Atari aurrean azken agurrak, jarri gaitu parez pare. Maria Antxon aitari muxu, emaiozu esua be. Malko txiki bat masail batean, aurpegia doakabe, benetan faltan botako zaitut, zer egingo dut zugabe. Muxu eman diot Espainetan ta,
Gero agurtu emeki, nere barruan burbuila batzuk dauzkadala bazeneki. Buelta eman dut ta irriparre bat, disimulatu ederki, hemen ate bat zarta itxi da eta leio bat ireki, eta leio bat ireki. Eta uxue, hirugarren despedidan, portuan ageri dira emakumezkoa eta gizonezkoa. Gizonezkoa arrantzalea da eta ternuara bakaiaotara eramango duen barkura igotzen ari da. Emakumezkoa arrantzale horren alaba txikia da. Aitatxo zenbat egun dauzkazu, hemendik hango tokira. Zatozenean zer ikusten da berriz portura begira. Nirekin asko oroitze alzara, balduzu nire desira. Hiru galdera egin dizkiot, baina jadanik joan dira. Ateko bandan itxasontzi bat, ternuarantza hartuta, eta portuan alabatxo bat itaundenak trabatuta. Beti alperrik galdetzen diot, ta saiatzen naiz musuka, gure etxean erantzun denak amak ematen dituta, amak ematen dituta.